Ez nuke ezetz esango. Beste, seguran ez beste historio bat kontatu nahiko nuke ez. Baina egia esan oraindik nik uste dut mesfidantza handia dagoela ezker abertzalearen eta EAJaren artean. Hori horrela da. Kontua da konfiantza ere egiteko prozesuak nahiko luzeak eta nahiko zailak izaten direla. Konfiantza berehala galtzen da, baina sortzea ikaragarri kostatzen da. Eta nik aipatuko nuke horretan gaudela. Eta urtarriaren 11ko manifaren ondoren ere ni kontatu nuen. Aldez aurretik bilerak eta bilerak egina genituen. Eta askotan sentsazioa zen ez genuela bilera horietatik ezer ateratzen. Eta bilera bat egin, eta beste bat, eta beste bat, eta ze atera du, eta zein da horren emaitza, eta ez genuen inondik ikusten. Baina gero, urtarrien 11ko bezperako egoera berezi hori iritsi zen, eta momentu horretan eta konplizitate nahikorik egon zen halako manifestazioa batera deitu ahal izateko. Eta ni ziur naiz horren oinarria izan zela egindako bilera horiek guztiak. Bere horretan, agian, beraietako bakoitzak ez zuen gehiegi eman, baina guztiek batera sortu zuten konplizitate nahikorik hortarako, halako pausoa emateko. Nik pentsatu nahi dut hori izango dela gure bidea eta gauzak horrela egingo ditugula. Eta egia da, gehienetan eta oraindik zeharka begiratzen diogula elkarri, ea ze egiten ari den bestea eta leia hori badagolako eta ezin daukatu. Leia hori existitzen da neurri baten ere PNV-ek oso gertu ikusi gaituenean. Ezker Abertzalea beste eremu batzuetan edo beste toki batzuetan ikusi duenean instituzioetatik kanpo eta ez egoen hain kezkatuta. Maila horretan, hori orain ikusi duenean eta EH Bilduren baitan esparru berri batean eta antolatuta beste dimensio bat hartu dugula, orduan eta hasi da kezkatzen. Nik espero dut herri honen onerako konfiantza hori gora joatea eta nolabait lehiaren gainean gelditzea.